Arizmendiarrietaren hitzetan, mundua ez zaigu eman soilik kontenplatzeko, eraldatzeko baizik. Hori da hain zuzen ere GEICOP proiektuaren abiapuntua, gizarte eraldaketaren mugak zabaldu nahian sortutako prozesuari ekitea. Helburua Arrasateko kooperatiba esperientziaren inguruan ematen ari den gizarte eraldaketarako mugimenduari tokiko global ikuspegia txertatzea da. Hau da, gizarte eraldaketaren bidean Mondragon taldeko kooperatibak indartzen dituzten lanlerroen mugak zabaltzea beste errealitate batzuekin elkarlana sustatuz eta elkarlanean erantzunak sortuz. Horretarako genero berdintasuna, jasangarritasuna eta parte hartzea bezalako erronkak munduko beste leku batzuetako eragileek nola lantzen dituzten ezagutzen dugu. Gaur egun mundu globalizatu batean bizi gara eta bidea oztopatzen duten zailtasun globalei erantzun globalak emateko bidea zabaltzen du GEICOPek. Mondragon taldeko 4 kooperatibak hartzen dute parte prozesu honetan, Ederlanek, Kopresik, Maierrek eta Arizmendi ikastolak. Hauek Brasilgo lurri gabeko mugimenduaren beste 4 kooperatibarekin, Kokabi, Kopan, Koperuniau eta Kamino Dosaberrekin jardun dute elkarlanean 2 urtez, gizarte eraldaketarekin lotura duten erronkei erantzun bateratua bilatu nahian eta batak bestearengandik ikaspenak ateraz. Pentseta jate proiektua oso importante dela gure kooperatibean dako, ero Arizmendi ikastolarako, ze badator bat gure identitateakin beste kooperatiba batzukin elkar lanian aritzia, ero kooperatzia, eta baitxa, niretako oso aberatza da beste munduko, beste leku bateko kooperatiba batekin lan itxia, eta ekarriko txonan niretako da aberastasuna handixa, beste ikuspegi bat, eta jakintza, beste jakintza bat. Nik uste dut batzutan, sartzen garenean, enpresa honetan, kooperatiba batean, badaude eginak gauzak, nola antolatzen dira gauzak, nola egiten dira gauzak, baina galtzen dugu zein da el origen de la kooperatiba. Orduan nire ustez, importante da, adibidez proiektu honekin, Movimiento de los Trabajadores Sin Tierra, pizka bat ezagutu nola sortu ziren, zeintzuk ziren gauzak beste moduz egiteko lana edo gauza. Orduan nire ustez oso importante da hori berreskuratu eta trasladatu kooperatiba jende guztietara hori jakiteko eta ez da hasteko. GEICOPek gure kooperatibari aldotzon ekarpena egin, izen leike ulertzea hori abegitasuna edo solidarioa izatea olako proiektuetan parte hartzea gauza beharrezko badala. Ez da momentuko gauza bat ganera, da geroan zerbait bizirik egon behar den zerbait. Azkenien guk Mondragonen dauko 10 printzipio kooperatiboak eta horietatik 5 doie zuzenien interkooperazioen inguruan, ezta? Orduan MST-ek, zelan da, Movimiento Kooperatibistia be, sartzen da osoz gure esparruan esan daikegu, ez? Eta elemento sozial hau be, bentzet atera eta hori, ez, ikusteko aukeria emon. Uste dut gizartia eraldatzeko estrategiak edo klabiak ekarriko dozkula, ezta? Nolabait gure etorkizuna begiratzeko beharra be bai, eta mundu osoko ikuspegi hori, ez, gizarte eraldaketa. Horretan mundu osoari begira jartzeko behar hori. Gu hemen Ederlanen gabiz lantzen, gure esaldi potoloak, gure printzipioak, baloreak lurreatzen, ez? Zekintzetan ikusten dien baloreen esanahia, ez? Eta han beste errealitate desberdin baten, hori nahi dugu ikastia eta erakustia, ez? Aber ikasten dugun, eurak beste Brasilen dauden errealitate desberdin hortan, euren baloriak eta euren printzipioak eurapen nola gauzatzen dien, ez? MST badakigu, ez? Da
azkenean erakunde bat aspalditzi dagoena martxan, eta nik uste daukala asko guri erakusteko, ez? Guk ere bai, seguramente, eurei, eta baina eurak ere guri bai, daramatelako lanian, eraldaketa sozialean lanian, oindala urte asko. Oseak, nik uste gauza asko ekarritzeko moduan gaudela bertatik. Azken urtietan, bagabitz hezkuntza eraldatzaile bat martxan jartzen, eta hor barruen irudikatzen dugu ikasliaren perfil bat, batxilergoaren bukaeran, hainbat ezaugarrikin, eta horietariko bada ekintzailea izatiarena. Eta ez dakit horrek uste dut lagundu alduzkula horretara iristen, ez da, proiektu honek. Bueno, nik espero dutena da esperientzia bat, pertsonalki lehenengo, beste jente bat ezautu, beste kultura batzuk ezautu bai, eta hori hango jentiakin eta MST barruen lanien dauen jentia, igual ez bakarrik irakurritxa, bertako jentia ezautzia eta elkartruke hori nik uste dut horrek asko aportauko duztela, lehenengo pertsona moduen eta profesional moduen bai uste dut interesantia izango dela. Ni nator piezak itxotik aparte beste gauza berri bat, beste gauza batzu nahi dut, pixkat gizartean eragitia nahi dut. Orduan, honek niri pertsonalki behintzat balio erantzi horik ematen duzta. Geusia ez da bakarrik GEICOP proiektua hasi eta bukatu. GEICOP proiektuak beste zerbait ekarri behar dago atzetik. Beste proiektu batzuk, beste elkarlana, eta hori ez, munduan dagoen behar izanaren ikuspuntua ez galtzea. Brasileko esperientziatik ikasteko pertsona moduan baloriak ezagutzeko edo nola MST erakundiak nola transmititzen dituzten balore horrek ikastia be interesgarria pentsetagat dela. Nik uste dut esperientzia honekin, pixkat, norberak hobetzea eta norberak izatea pertsona hobia bain lehikela. Azkenien, da, movimentu bat oso jente jatorra dagoela, potentea da, 2 milioi pertsona da zela horren atzien ez, eta movimentu soziala da, behetik gora indana, ez da. Nik ezagutu dut beste kultura eta oso enriquecedor da, baina baita ere ezagutu dut elkarte bat gauzak oso desberdinak egiten dutela eta gainera se adapta muy bien a las circunstancias, ¿no? Eta ni ustez oso enriquecedor izan da niretzat bakarrik elkarrizketa egin nik ikasi dudana. Guztiz desberdinak dien kultura bateko eta bizipen desberdina dituzten pertsonak ezautzia, hezkuntza mundutik gertu da zenak, inalduzkuenak hainbat ekarpen eta gupe eurai, eta ez dakitz elkartruke bat izetia, bizipen batzu, bide batez abentura pur bat, posible baldin bada, Brasilera joan da, eta hori aberaztia nere izatia bai, ez da, honekin danakin. Netzat oportunitate ikaragarria ba, ez? Hori errealitate desberdin hori ikustia eta ikastia, ez? Azkenien, beste kooperatiba batzuekin goi ezara Brasilera, harekin lan egitea importantia da guretzat, eta gero handik ikastia, ez? Ikastia eta gero ona ekarri aldan neurrian hango errealitatea gure lankidei erakustia, ez? Ikasi, berreskuratu agian, balore horiek, eta, albada, ona berriro ekartzea. Gehien bat espero dut eta ilusionatzen nagoena da irakasle moduan eta hezitzaile moduan hezkuntzan aritzeko ero hezkuntza egiteko beste modu bat ezautzia, ez? Eta nire ustez gaur egun oso garrantzitsua da. MST moduko mugimendu bate gainera, irakurri duguenagatik, ero inditzugun formazioagatik, niri atentzioa deitzen duztena da, euren indarra, gauzak egiteko modua,
ero daukien konexioa naturakin eta gauzak beste ikuspuntu batetik itxi, ez? Eta nire ustez importante da hori, ze gaur egun gure gizarteak eta gure hezkuntzak galdu dau ikuspegi hori. Orduan gustoko baten hori ezautzia, bizitzia eta alda neurrixen elkartzia eta berreskuratzea. Urte asko daramagu mundukideekin lan egiten, bai arlo ekonomikoan eta bai arlo sozialean, baina terrenuan ikusi mundukidek zer egiten duen garrantzizkotzat ikusten eta esperientzia hori uste dut politxa izango zala. Eta gero, ez dakiz nola ero zer hartu eman. Ematen dut, irakasle jungon nintzela pentsetan nuen, baina ikasle etorriko nazela uste dut. Lankidetza prozesu honetan hainbat gai jorratu dira, besteak beste parte hartzea, printzipio kooperatiboak, genero berdintasuna eta jasangarritasun ekologikoa. Bi errealitateen begirada ezberdinak kontuan izan da, elkartruke lana garatu da gai horien inguruan. Eta hain zuzen ere, horri buruz hitz egitea eta testuinguru desberdinak lotzeak duen aberastasuna izan dira beti proiektuaren funts nagusienak. Esperientzien hartu emanak dakarren ikaspena gizarte eraldaketarako bultzada izan da. Elkarrizketa hauetatik sortzen da elkartruke teknikoaren lanildoa eta 8 kooperatibetako talde eragileen artean 4 bikote sortu ziren erronka teknikoetan lan egiteko. Adibidez, merkataritza plangintza baten garapenean elkarlanean aritu dira Kopan eta Kopresi kooperatibak eta Camino do Saber eskola itineranteak eta Arizmendi ikastolak marko pedagogikoak eta ebaluaketa arloak landu dituzte. Geikopen ere izan du eragina COVID-19 pandemiak eta proiektuaren kudeaketarako erronka bilakatu zen. 2020 urtean aurreikusita zeuden bidaiak bertan behera geratu ziren eta lana online modura moldatu behar izan zen. Horrek Brasildarren testuinguruan suposatzen duen zailtasunarekin. Hala ere, bilera telematikoei esker harremana mantendu eta indartu egin zen prozesuaren zentzua eta helburua galdu gabe. Esan bezala, pandemiak zailtasun asko ekarri zituen kooperatiben talde eragilentzako eta beraien lana garatzen jarraitzeko, baina zorionez eta bidean egindako lana eta esfortzuari esker, Brasildarren bizita jasotzea posible izan da. Azaroan lurri gabeko mugimenduko 4 kooperatibetako ordezkariek 10 eguneko bisita egin zuten Euskal Herrira. Egun horietako plangintzaren barruan, Mondragon taldeko kooperatiben talde eragilekin egon ziren elkarlanean, eta beraien jardueratik gertu dauden beste kooperatiba batzuk ezagutzeko aukera ere izan zuten. Brasildarren hitzetan, bidaiak emandako informazio, esperientzia eta ikaspen elkartrukea oso onuragarria izan da. Bai gure kooperatiben antolaketa ereduaren ikaskuntza eta ekarpenagatik, eta baita esperientzia kultural aberatsa izan delako ere. Sistema kapitalista baten baitan, kooperatibagintzaren alternatibatik lan egiteko eta horretan sinisten duten pertsonen hartu emanetan sakontzeko esperientzia bat izan da bidaia. Gainera, prozesuarekin indartsuago jarraitzeko baliagarria izan dela iritzi dute. Essa experiência para mim aqui no País Basco tem sido uma experiência muito enriquecedora. Conhecer um pouco das origens das cooperativas aqui, as cooperativas de Mondragon, tem sido uma experiência que vamos levar para nossas cooperativas, que vamos ter como exemplo algumas
formas que trabalham as cooperativas de Mondragão. Então isso vai ser muito importante para nossas cooperativas. Foi uma experiência muito boa que a gente teve com as cooperativas daqui e acho que a gente vai levar um acúmulo muito bom de como nós organizar as nossas cooperativas lá, desde a organização das cooperativas até a cultura, a recepção, que a gente aqui foi muito bem recepcionado, então a gente vai levar um acúmulo de várias experiências. Daqui para lá levo bastante coisa, individualmente também, mas o mais importante é a bagagem que a gente leva coletivamente para a nossa organização, o MST, tentando e buscando aproveitar essa experiência toda com as cooperativas, com o modelo de gestão, o modelo de organização das cooperativas do Complexo de Mondragón, na estruturação do nosso sistema cooperativista no Brasil e no MST sobretudo, buscando encontrar soluções práticas e que estejam de acordo com a nossa missão, com a nossa visão estratégica de como lidar com os grandes desafios do campo brasileiro e das suas contradições na luta contra o modelo do agronegócio, buscando um cooperativismo solidário, justo e transformador para uma sociedade mais igualitária. Levaremos de volta, né, toda a nossa delegação de militantes do MST que estão aqui, cada um com uma experiência política organizativa, seja no âmbito da cooperação ou da educação ou da coordenação, né, do setor de produção, da formação. Então todos nós levaremos uma bagagem, uma experiência de como que se organiza, né, os processos de cooperação que Mundo Kid está envolvido e também todo o acúmulo que tem o processo cooperativo, né, no País Basco, e não só através das cooperativas, mas também através do processo de educação e formação, que tem sido muito interessante. Fiquei muito impressionada com a importância e o respeito, né, a importância que se dá à educação e à formação, né, a forma como se há um empenho na formação do quadro de sócios trabalhadores, né, os sócios em geral, o que reflete em uma qualidade de gestão das cooperativas aqui, né, uma qualidade e um profissionalismo que nos ensina muito. Assim, a gente aprendeu muito, já tínhamos aprendido com os trabalhos junto da Mundo Kid, né, que qualificou muito nossos trabalhos das cooperativas lá, mas essa visita a gente pôde ver em loco o resultado de todo esse empenho e importância que se dá à educação, né? Para mim, para o Brasil, assim, de experiência, que marcou muito na escola é a pedagogia da confiança, que é trabalhado desde as crianças pequenas até a graduação. Então, trabalhar essa formação humana do ser humano é um aprendizado muito forte para mim, e a autoconfiança de cada sujeito que passa pela escola. Uma forma de se organizar, onde podemos chegar, né, ao crescimento das nossas cooperativas para o futuro, né, inserção de sócios, como inseri-los, né, que não tenha o conhecimento da cooperativa, como ensiná-las a se sentir parte da cooperativa, né. Acho que isso é uma coisa que a gente vai levar, que vai ser muito importante lá. Essa experiência, para mim, tem sido muito incrível, muito produtiva. Creio que para nós são coisas muito distintas,
mas também muito próximas, que é a questão da cooperação. Nós trabalhamos com a cooperação no Brasil, mas talvez de um jeito um pouco diferente, e ver até que ponto nós podemos chegar com as cooperativas, até onde podemos chegar, avançar, ampliar, melhorar. E eu acredito que essa experiência tem sido muito proveitosa para mim como pessoa e também enquanto cooperante no Brasil e nas nossas cooperativas, no movimento como um todo. Bisita hau ez da GEICOP prozesuaren amaiera izan. Lehenengo kapitulua izan dela esan dezakegu. Bidaiaren amaieran egindako ebaluaketa jardunaldietan, kooperatibetako talde eragiletako pertsonek aldarrikatu dute bidaiak jarraitzeko gogoa piztu diela eta prozesua bera ere indar berritu duela. Dela 2 urte hasi ginen, eta hemen Euskadiko kooperatiba parte hartzen duguna hausnarketa pila bat egin genitxun. Eta egisa da, gero Brasildarreko kooperatibekin kontaktua oso txikia izan dela, pandemia tarteko egon dalako. Eta bizita zentzu hortan izan da oso interesgarritza, ezagutu gara elkar, eta uste dela abia puntu hoin elkarrekin lan itxeko. Gure beharrak ezagutu ditugu benetan, eta ontxe da etorkizuna begira kontaktu hori jarraitzia eta bion artean truke hori egotia, ez? Nik uste dut azkenean oso kooperatiba ezberdina garela, baina gizartera aldaketarako inkitu edo estrategia hori berdina daukagula. Niretako hau prozesu bat izan da, ez? Azkenean hasi ginen idea finko bat barik eta gero elkartu inean ikusi dugu hori, ez? Gauzak fandiela aldatzen, komunikazio aldetik hobetzen fangare bai, eta iegau gare punto batera, ontsi inflexio punto bat izan lehikela, ezagutza badagoela pizkatxo bat seguru dauen, eta oin forma emun bitzeu aurrea jotzeko. Pertsonalki niretako, ardura pedagogikoa daukoten aldetik, oso importanti izan da niretako Camino do Saberrekin kontaktuan jartzea eta eurakin harremana izatea, konturatzeko gaur egun ze urrin gazen hemen ez, Euskal Herri mailan, ero gure gizarte mailan, naturatik eta lurrakin daukun kontaktu horretatik. Baina sortu dugu ez da taldetxo bat, jain dugu harreman eurakin, egisa da mundukidek munduzkula oinarri handi bat, ez da, hartu gauen, euren eskutik formazio bat jasangarritasunen inguruan, edo genero ikuspegitipe bai eta parte hartzean inguruan. Eta niri oin hemendik aurrera ikusteko baten harremana sendotzia, eta horretan gelditzu gitzen ez, eta Camino do Saberrekoekin harremana sendotzia. Esango neuke izan dela esperientzi berri bat, inspiratzailea be bai, batez be gure printzipitariko bat, dalako munduan zehar elkarrana, mundu hau hobi hau eitzeko. Eta ze ondorio atarauko neuke, guzti hau dela zerbait berri bat hasteko eitzen, ez? Izatez hasiera bat eta eredu bat izatea beste batzuentzako hori ez, elkarlan honek gauza hon asko ekar ditzakela gure gizartera eta geuk be gauza hon asko aldo guzela eroan beste gizarte batzuetara. Azken 10 egunetan gure artean izan ditugu Brasilgo MST-ko kooperatibetako 8 pertsona, GEICOP proiektuaren baitako lehen elkartruke bidaian.
Etzeon horrela aurre ikusita, baina bueno, COVID-ak aldaketak egitera behartu zuen proiektua eta azkenik hola landu dugu. Orduan, bueno, elkartuke hau izan da, hemengo lau kooperatiben eta Brasilgo lau kooperatiben artean lehen aldiz egiten dugun elkartruke zuzen bat esan daigun, ezta? Etorri di ere bai ezagutzea Mondragon kooperatibak, ezagutzea pixka bat kontestua orokorrean, baina kooperatibatik kooperatibara elkarlan zuzen hau eta aurrez aurrekoa egun hauetan izan da lehenengo aldiz edo guretzako ere esperientzia berri moduan. Lantaldeak online lanean bai ezagutzen ziren, pandemia zala eta horrelako ekintza desberdinak antolatu genitulako eta online egin dituzte lehenengo harremanak, baino elkartruke hau izan da atzo ibili ginen balorazioa egiten eta oso positiboki baloratu da bidaia eta truke bat. Bai hango kooperatibak hemengo realidadea ezagutzeko aukera izan dutelako eta hemengo kooperatibekin arlo tekniko zehatzetan lanean ibiltzeko aukera izan dutelako eta horrek ematen dizkielako tresna asko haiek bueltan beraien kooperatibetan orain Brasilen erabiltzeko edo. Baina hortik haratago eta Geiko proiektuaren helburu bezala azken finean elkarrizketan jarri ditugu gizarte eraldaketan lanean dabiltzan agente desberdinak zeinek kooperatibak erabiltzen dituzten gizarte eraldaketa hori aurrera eramateko tresna moduan, ezta? Orduan elkarrizketa hori oso aberasgarria izan da, beti ateratzen ziren kooperatiba bakoitzak edo talde bakoitzak izan ditzaken barne kontraesanak, ezta? Merkatuaren eta kooperatiba izaeraren artean nola mantendu oreka horiek eta Brasildarrek ere MST-ko lankideek aurkeztu dituztenean hemen beraien kooperatibak baita izan da oso baliagarri ezta ulertzeko haien ikuspuntutik nola kooperatiba horiek tresna diren gizarte eraldaketan aurrera pausoak emateko. Eta gero bukatzen duguna truke hau edo bidaia hau da hurrengo hilabetetara begira agenda berri batekin, lan agenda berri batekin. Adostu genduena atzo zen prozesu honekin aurrera jarraitzea, elkarlanarekin aurrera jarraitzea, hemen egin dien erlazio bai pertsonal da bai kooperatiben artekoak ere aurrera jarraitzea, orduan pauso desberdinak zehaztu ditugu hurrengo hilabetetan eta hurrengo urte eta erdian egiteko, eta agenda berri horrekin eskuartean jarraituko dugu lanean. Baita identifikatu die lanerako epe pixka bat luzeagorako edo hobekuntza posibleak edo beste ideia berri edo desberdin batzuk horiek ere martxan jarri daitezkeelak. Baina egia esan bidaia hau prozesu honen bizi berritzearen zati oso garrantzitsu bat izan da, berriro denok hemen elkarrekin egote horrek eta azken ebaluaketa eta azken analisia denok elkarrekin egite horrek ere eman digulako pixka bat hori. Epe ertain eta nolabait luzera ere pausoak markatzeko eta agenda zehatz berri batekin aurrera nola egin jarraitzeko bidea behintzat idatzita utzi degulako eta uste dugu hori pauso garrantzitsua dela. Bertan ezarri ziren lan agenda berriaren lehenengoko konpromisoak eta etorkizunera begira jarraitu beharreko lanildoak ere bai. Etorkizunean kooperatiba eragile gehiago jasotzeko prest egongo den prozesu baten lehenengo harriak finkatzen ari dira.